Bueno, gure lana, guri moruko lan bat hartzen danien, izeten da, gure kasu hementzet izan da, barruko injar edo barruko idea edo impulso bati erantzunez. Gure bizitzan, euki dugu, aspaldidanik egin ingauen aukeraketa bat. Aukeraketa, bai filosofian, bai elikaduran, bat izabiarekin bat datorren filosofia bat aukeratu genuen. Eta bide horretan agertu jakun lanbide hau aukeratzeko edo hartzeko oportunidadia eta hartu ingauen. 2013an ordura arte nauken lana alde batea itxi eta hortuen hastie pentseu nauen. Eta konturetu naz poliki-poliki pasionetan duzten gauza badala. Bidai hortan, familixiek, lagunek eta neska lagunek asko lagun duzten. Ez dela esan izango posible hau. Lan honek denbora asko suposatzen dau eta sakrifizio asko. Nire beste ametzetako bat, gure arbasuen jakituria berreskuratzie da. Generazio eurak euki dauen transmisinue berriro berreskuratzie. Hortarako, hasi txikasi eta kalitate handiko frutuetaraino heltzie da helburue. Hau da, elikadura burujabetasuna. Zer ekarri dozkun lanbide honek? Batetik, daukagu lan on bat, duin bat, gu hein handi baten gure buruaren jabe gare, guk hartzen ditugu erabakixek. Bestetik, badakigu produktu on bat, osasuntzu bat eskaintzen dutzaula gizartiai, gizakiai, eta bestetik lan artisau lan bat da. Eta horrek dakar zuk zure habilidade desberdin batzuk lantzia. Adibidez, eskuaren jakituria lantzen duzu, zentzumenak lantzen dituzu, eta hori guretako oso garrantzitsua da. Bestetik, tailer hauetara hurbiltzen danari eskaintzen dutzau esperientzia bizi bat. Esperimentatu izango da, bai hortuan eta bai okindegian, prozesu naturalekin eta prozesu bizizekin. Gero, tailer hauetan keinutxo bat itzen dutzau arteari, badauka bere lekua margoak, koloreak, badauka bere lekua musikak eta literaturak, bai, ipuineak kontatuz eta horrela. Eta, lehen komentatu dut prozesuen garrantzia. Tailer hauetan prozesuak eta erritmoak esperimentatzeko eta hoien balioaz jabetzeko aukera izango da bertara etortzen dana. Eta bukatzeko, importantia iruditzen jaku azpimarratzia eskuak daukan jakituria. Eskua da gizakiak daukan instrumenturik importantiena. Eta eskuak lantzia horrek ahalbidetzen dau gizakiaren osotasun bat lortzea. Eta gure baserrire etortzen bazare, naturakiko harremana eta errespetuen hausnartzeko aukera eukiko zuen. Bertan ekoizten dien produktuek dastatuaz. Arbasuen gandik jaso gauen jakituria transmitituko jatzue. Eta baserrixen nortasuna eta izeerie ezaguketako aukera eukiko zuen.